San Agustin kulturgunean aurkitzen gara momentu honetan, tokia gunea dagoen tokian izan ere bertan gaur egun berezi izango dute. Antzerki maratoia egingo dute, goizean eta arratsaldean, eta antzerki maratoia honetan zer ikusiko duten ikusleek jakiteko, gurekin dugu eszenatokiko koordinatzaile Itziar Elias. Egunon, Itziar? Egunon, bai. Antzerki maratoia gaur egun bete-bete izango duzu hemen, ezta? Bai, ala da, bai. Goizetik eta atxaldetik eduko ditu bi pasea. Goizean eta arratsaldean antzerki obra laburrak izango dira, nolabait esan didazu trailerrak izango direla. Hori da, pelikula baten trailerra izango balituztela, ez? Antzezlan bakoitzan 15 minutu eskainiko dituzte, eta ondoren egongo da astitxo bat, hori aktoreak jatxiko dira bera, eta ikusleekin iritziak eta behaik ezautuko aukera hongoa. Beraz, aktoren eta ikusleen arteko harremana inoiz baino estuago izango dela esan daiteke, ezta? Bai, nik uste baiet, askotan antzeslanen 15 minutu bakarrik ikusita oso zaila da ulertzea antzeslana zer da, galdera asko geliztegia, orduan berai jaizten dianean, bada aukera galdetzeko lasai eta behekin oteko. Pixkat, asko izango dira, asko 8 bat uste dut direla, zer nolako antzeslanak dira? Izan danetik dago. Aurtengoan izan musikak nagusi, musikalak diazko, edo antzerkiak musika zuzenen ekartzen dutenak, eta nahiko alaia dago, baina danetik dago, bai humorezkoak, danetik dago. Eta hemen bertan euren obra eskainiko dutenen artean, bada teatroko taldekoak izango dira, eta euretako bat dugu gurekin, Iker Etxarri, egunon Iker? Kaixo, egunon. Zerla joan dira intxeguak eta? Ondo, dana prest. Bai, ja dana prest utzi dugu, esetik etorria eta dana laga dugu prestatuta. Esan dugun moduan, antzerki obra bereziak izango dira, 15 minutuko obrak, ez dakit zuen dako, antzerki talde moduan, berronka bat izan den, edo nola planteatu duzuen? Planteatu da, pixka bat antzeslana erreflejatzen duen 15 minutu aukeratu ditugu guk. Ez, orduan, ez dugu hau da, satika hartu baizik eta puntu batetik amaitu arte 15 minutu horiek jarraian antzeslanean ere jarraian direnak ere hartu ditugu, hau da. Ez, hasiko gera antzeslanaren 15. minutuan edo eta 30. minutu arte hartu dugu, tarte hori erakusteko. Era ze antzeslanen tartea? Traganarru antzeslana, bada teatroaren antzeslana. Eta bertan zer da kontatzen duzuena? Bueno, Traganarru antzeslana kontatzen dena da, bodi boar batek nola olatu handi bat hartu eta bidaia egiten duen urteetan, ez? Bueltatzen da 1912. Urtera, eta bertan hartu da Bermeon izandako galernatik ideia eta hortikan sortu da antzeslana. Urki Muguruzak egin du antzeslana idatzi eta zuzendu, eta berak pixka bat gidatu gaitu antzeslan honetan. Eta gero publikoarekin harreman zuzena izateko aukera hori nola ikusten duzu? Ondo, aukera ematen digu gero ere, nola 15 minutu horietan antzeslana ez da zehazki erakutsi, jendearen galderei erantzuteko parada daukagu, ez da? Orduan hor ere aukera daukagu ere, etortzen den jendeari gure antzeslanaren berri ematea, ez? Ezagutu izan dadin. Traganarru obra esan bezala hemen gaur San Agustin kulturgunean, eszenatokia gunean, egingo duten antzerki maratoiaren zatitxo bat izango da, 12:00 hasiko da.